bueno, ba, euskera, gu getxian geixena euskera zitzen dugu, e, batzutan erderaz be, ba, familia be badalako, e, eta alabiak geixena, geixena ez dana euskera da, euskera bizi da, esango naban. baina hoin bai asina izan somatzen, ba, onditzen doian einean ba, lagunartian eta erderarako joera bat, segun eta ba, ez dakixana onduan badau, ero ondo ez honen bat onduan badau eta pizka penia moten plaza numiagoa ba, erdera zentzutia. Ba, sentidu ondoz, e, e, aziera baten danak elkarrekin egon ginen, dakixenak eta ez dakixenak, eta pizka e, konpartitzia beberekin, beren zentzazinuak eta sentipena be diferentia dira, orduan ba, hau jatan, eta gero e, ekarpena, ba, geixen igual, E, umieri e, geixa beren egoeria, ze beren egoeria bez tala erreza ulertzen, ez? Ba, azkenian e, faktore asko dare berari erderera bultzatzen dutzenak eta pixka torrek ikusten. Eta gero guztau jaten asko be, ba, eguneroko, e, eguneroko e, gertau gauzak, ba, kalian, ba, eguneroko eta zun horretan zela jokatu, adibide pratikuekin inginuan. Eta ba, igual erderaz dare umiak eta zu beti zoiaz eta egin euskera, eta igual ba hori ez dela jokatzeko era igual, ba, kontrakua lortzen duzula eta bestera batera haitxeko positibidadi alandu bia da, lagaixa, euskararekiko, eta, bueno, guztau jaten, pixka torti lan duen duen beste egunean.